Bueno, egun on nire aldetik ere, eta eskerrik asko gonbiteagatik. Denbora neurtuan saiatuko gea arruek 2003-2004 ikasturtean martxa jarri zanetik, ona emandako hainbat datu egitatik aukeraketatxo bat egiten, eta horrek balio izan ikusteko, hori ez, galdera hori erabilerari buruz datuek zer diote, zenbait gauza saiatuko gea ikusten. Lehenengo eta behin bi hitz arrue ikerketa programai buruz. Arrue ikerketa programa, klusterrak egiten dituen programa gehienak bezala lankidetza egitasmo bada, kasu honetan klusterraren eta hezkuntza sailaren, hezkuntza berriztatzeko zuzendaritzarekin, hezkuntza sailarekin garatzen dana, eta urtez urte helburu hori egokitzen joeten dana, pixka bat eskolako erabileraren azterketa helburu orokor bezala hartuta. Proiektua bea Ulibarretik sortua da, bere garaian 6 elkarteak egitezun lankidetza hartatik. Aipatuet 2003 hasi zela proiektua martxan, lehenengo urtetan egindako analisiak 2003-tik 2007-ra jasota daude liburu batean, zuetako batzuek ezautuko zue, hau da liburua, ikasleen eskola giroko hizkuntza erabileraren azterketa, euskaraz eta gaztelaniaz dago, eta hor nolabai jaso zean lehen urtetako emaitzak. Liburu honek ez du, seguruna, ez behartzen garaian, da ez behar besteko zabalpenik izan, baina jakintzazue ezagutzezte zutenak, bai HNT-en bidez, berritzegunen bitartez, edo klusterrean bertan, eskura dagoela. Eta egingo deuna da, datutan sartzeko, pixka bat liburu hontan egiten dian analisi guztietatik eta bar, lehen batek aipatu du datuek, eunekoek eta proportzioek ematen duten izua edo mandezaketen atzeakoa, lehenengo eta behin ingoetena da, horre egindako hainbat analisitatik, 3 ondorio nabarmendu, baina daturik erabili gabe. Datu guztietatik nolabait 3 idea orokor. Aipatu, lehen Antxon Peñalbak aipatzezun bezala, liburu honek jasotzen dituen datuak gehien badaude oinarrituta LMH6 ikasmailako ikasleen erabileraren inguruan egindako azterketetan. Lehenengo idea orokor bat, hasi ginean erabileraren azterketan, zea bat galdera bat izan zen zein erabilera neurtu eta nola, eta aleginak zentratu zian ikasleen jolaslekuko erabilera eta ikasleen gela barruko erabilera, bereziki ikasleen artekoa. Jolaslekuko erabilera neurtu denunean, urte batetik bestera neurketak egin dianean, saiatu gara hori alderatzen aldagai askorekin, zerekin dago lotua erabilera, zeintzuk erabiltze dute gehiago, zergatik eta bar. Lehenengo ondori orokor bat hau izango litzake. Eta da, jolaslekuan ikasle batek zeren arabera egiten du euskaraz edo gaztelaniaz gehiago, zerk iragartzen digu ondona, bere taldeak nola egiten du. Hau da, egokitze bat ematen da, beste gizarte esparrutan bezala, baina hori da euskalduntasun maila ezberdinetan, eredu ezberdinetan, behin eta berriz atera zaigun idea. Jolaslekuan jakin nahi badeu ikasle batek nola egingo duen, jakin berdauna da, bere taldeak nola egiten duen, eta ikaslea egokitzen da nagusiki hortara. Matematek esango hainbeste urte datua jasotzen da hoi esateko, ezta? Egia da, ikerketa hilduak, urtez urte datua jasoala, azkenean askotan, beste batek esan zuen bezala, klaroko emaitzak ematen dizkigute, ezta? Bai, klaro, ezta? Kontua da, horiek urtez urte finkatzen jutea eta esanalizatea datuekin, bestela norbeak bere zentruan ikusten ditun kontuak eta horietatik gero sakondu alizatea beste batzuetara, ezta? Baina horietako askotan abitu beharra dago, evidenteak izan daitezken oinarri batzutatik. Bigarren idea bat, baita ere laburbildu nahi duna pixka bat liburu honetan jasotzen dian hainbat datu, eta da eskolako erabilerak oro har aztertzean, ez bakarrik jolaslekukoa, baizik baita ere gela barrukoa, idea bat izango litzake ikasleek beren ingurune hurbiletan bizi dituzten baldintza soziolinguistikoak,
eta eskola giroko erabileren artean lotura nabarmena dago. Ingurune soziolinguistuak esaten ditugunean dira ikasle horiek eskolatik kanpo, eta eskolan bertan, baina eskolatik kanpo bereziki bizi dituzten erabilera esparru erreal eta eguneroko normalak. Hau da, horien eta eskola barruan egite dituzten erabileren arteko loturak datu bidez ikusten dira nabarmen urte batetik bestetara. Eta hirugarren ondorioa nolabait dator bigarren hau matizatzera edo neurri batean kontra egitera. Eta da, naiz eta lotura egon, hau da eskola ez da mundu aparte bat, eskolek hala ere lortzen dute hainbat kasutan nolabait soziolinguistikoki ikasle horiei tokatuko litzaieken edo suposatzekoa izan daitekeen erabilera gainditzea eta beste parametro batzutara eramatea. Hau da, hori oro har eskola munduak lortzen du eta kasu batzuetan oso modu nabarmenean. Guk 2006-2007 ikasturtean egin genuen azterketa bat, kasu azterketa bat, eta zan erabilera datuetan jolaslekuan eta gelan nabarmendu zian eskolak. Esaten zen, zonalde soziolinguistikoa hau baldin bada, lehen hizkuntza euskara duten ikasleen proportzioa hau baldin bada bestea, tokatuko litzaken erabilera gutxi gora bera hemen dabil. Eta aldiz, neurtutako erabilerak askoz nabarmenago. Eskola hortan badago zerbait lortzen duena ingurune hortan ikasleek natural bezala edo hainbat, lehen aipatu da presio hitza, kuestioa da, emaitza bezala ingurune hortan, eskolaren jardungune hortan, erabilerak askoz altuagoak diala, suposatu daitezken edo aldagaien arabera tokatu daitekena baina. Hori hirugarren ondorio bezala. Hori pixka bat hiru idea, guen sartuko gea pixka bat datuetara, datu zehatzagoetara zerbait ematearren, datutan ere zerbait sartzearren. Hortarako, oinarrituko naiz, arruen azken hartu hauetan egin dugun datu jasoketarik zabalenetako batean, eta da, 2008 urtean egin genuen gela argazkia tresnaren bidez egin genuen datu jasoketan, bide batez momentua aprobetxatu zuedanei edo zuen eskoletako hainbat lankideri eskerrak emateko, zelen esaten nun lankidetza proiektua dela arrue, hauen arte egindako datu jasoketa guztiak etzian posible izango, ez bazan izan eskolen laguntzagatik, berritzegunetako teknikarien laguntzagatik. Datu jasoketa hori 2008an egin zanean, 4 ikasmailatan egin zan, eta datu jasoketa oso zabala izan zen. Lehen Antxonek aipatzun, gaitasunaren kasuan lagin estuagoekin ibili izan geha, baina erabilerari buruzko datu aitortuak oso lagin zabalak izan ditugu. Kasu honetan hitz egiten nahi geha, 11.000 ikasleek erantzundako galdetegitan oinarritutako datutaz. 2.500 bat ikasmaila bakoitzean. Ikusiko ditugu arrueren aztergai nagusia izan dian bi erabilera eskolakoak, eta da ikasleen artekoa jolaslekuan eta ikasleen artekoa gela barruan. Hemen dakazute grafiko orokor bat, azaltzen diguna zein dan ikasleen erabilera bataz beste LMH-bin urdinez daukazute gela barruko erabilera, gorriz daukazute jolaslekuko erabilera. Eta ikusten dezute, nabarmenduko ditugu bi idea, bata izango litzake zenbat eta ikasle helduagoak erabilera bajuagoa dela bai gelan eta bai jolaslekuan. Eta ikusten dezute joera hori ematen dela bi erabileretan, baino gelaren kasuan modu nabarmenago batean. Hau da, erabilera altuago batetik abitzen geha, LMH-bin, eta biak nolabait DBH laurako edo 16 urterako berdintzeko joera bat erakusten dute datuak. Eta esate dizoten bezala, datu hauek bai daukate nolabait oinarri estadistiko oso zabal bat. Hori pixka bat bilakaera orokorra. Kontua da, aipatzen nahi naiz joera, eta da, datu hauek aztertzeko garaian, ez zaigu inporta hainbeste LMH-bin 47 dan edo 43 dan, baizik lagin berdin batean nolako bilakaera ematen dan ikasmaila batetik bestera. Zergatik, kasu honetan ere oso lagin orokorra izanagatik ere borondatezko lagin bat zalako. Hau da, etzan estadistikoki diseinu baten arabera egindako
lagin bat. Eta idea orokorra izango litzake, lagin hontan parte hartu zuten ikastetxe guztietako ikasleak oro har euskaldunago ziala bai ereduz eta bai zonalde soziolinguistikoz EAEko biztanlego orokorra baino. Ondorioz, eta pixka bat idea bat egiteko, jarri dizuegu olako gutxi gora berako, marrazketa bat gutxi gora berakoa zehatza egiteik ez daukaulako, hau da, datu jasoketa berdina egin bagenu EAEko diseinu baten arabera hautatutako lagin batean, seguruena, hau suposizio bada, horrati daude marra ez da jarraia, hau izango litzake seguruena jasoko genuken erabilera ikasleen artean gelan eta jolaslekuan. Ikusten dezute, joera hori nolabait izango litzakela, gelakoa oso erabilera askoz euskaldunago batetik, nolabait beranzko joera bat bai jolaslekuan lehenengo, beragotik abituta, eta bai gela barruan. Harintxo jomarko da. Idea bezala hori. Pasako geha ikustea, gela eta jolaslekuko ez aparte, nolabait ikasleen ingurune hurbila aipatu dugu leno, ikasleen ingurune hurbilari ikaslei galdetu izan diegu ere beren ingurune hurbiletan nolako erabila dituzten. Hemen dituzue, koloren arabera urdina da LMH2, hor ikusten dezute, LMH6, DBH1 eta DBH2, nolako erabilerak dituzten familian, hau da gurasoekin, auzoan, kirol jarduerak egite dituztenean, eta komunikabideen konsumoan edo telebista, film eta egunkariak konsumitzean. Ikusten dezute, lau idea nabarmentzearren, kirolean alde nabarmena dagoela ikaslerik gaztenetatik helduenetara, 17 puntuko aldea. Alde hauek, normalean tendentzia da irakurtzea, kasu honetan ezkerretik eskubira, hau da, jetxiera bat ematen da gazteetatik helduagoetara. Berdin irakur genitzake agian eskubitik ezkerrera, hau da, igoera bat eman da gizarteak eskaintzen dutenetik, gaur egun, adibidez, LMH2 edo LMH6ko ikaslei, kirol jardueretan edo zenbait komunikabideen konsumoan eskaintzen zaienera. Hori iradokizuen bezala bakarrik. Baina hori, alde batetik, kirolean alde handia dagola erabilera aldetik, txikienetatik helduenetara, ez da gauza bera gertatzen auzoan, familian ere neurri oso txikian, ikusten dezute puntu gutxiko aldea dagola, eta komunikabideen konsumoa nabarmentzen dena da LMH2koen konsumo altuago bat, besteak askoz ere berdintsuago dira. Uste saltatuko dela ja azken ondoriora. Hauek dira datu gehiago, hauek ere gelargazkiko analizetatik 2008ko datuetatik aterata daude, eta, ikusi dezute grafikoan askoz ere datu gehiago daudela, baina zentratuko geha bakarrik idea batian. Eta da, hauek dira, erregresioan izkoitza esaten den analisi baten bidez ateratako eunekoak, horre behian ikusten dizututen euneko horiek, eta ez gira sartuko analisi horrek zer esan nahi duen, baina emaitza guretzat izango litzake zenbateraino hor goian ikusten dituzue LMH2, LMH6, DBH1 eta DBH4, eta bestetik ikusten dituzue hemen erabilerak, gelako erabilera eta jolaslekukoa. LMH6koen gelako erabilera eta jolaslekukoa. Eta hemen nolabait jardunguneak, familiaren jardungunea, auzoko jardungunea, eskolakoa, komunikabidetakoa eta kiroletakoa. Gelargazkiko datuen bidez, egin ahal izan duguna da, nolabait lotu eskolako, gelako eta jolaslekuko erabilera hauek beste eremu horietako erabilerekin. Eta analisiei galdetu dieguna da, zenbateraino guk familiako, auzoko, eskolako, komunikabidetako erabilerak ezagututa, jakin dezakegu nolakoa izango dan ikasle horien erabilera gelan eta jolaslekuan. Hau da, zenbateraino daude lotuak ezkerreko hauek, jardungune hauek, bi erabilera horiekin ikasmailaz ikasmaila. Bai, ulertzen da, galdera?
esaten dizuen idea batera bakarrik joango dela. Hori izango litzake idea. Ikusten baldin badituzu beko unekoak nabarmenduko ditugu bi idea. Alde batetik, hartzen baldin badugu ikasmaila edozein, LMH2, LMH4 hartzen baldin baditugu, beti lortzen dugun unekoa, hau da, altuagoa da jolaslekuan, gelan baino. Ikusten dezute, LMH2 169 eta 60, 78, 70, 83, 75, bai. Hori batetik, jolaslekuan altuagoa gelan baino. Hau da, ikasle horien ingurune hurbiletako erabilerak ezagututa, gehiago esan dezakegu beren jolaslekuko erabileraz gelakoaz baino. Hau da, gelakoa nolabait aparteago dago erabilera guzti hauetatik, jardungune hauetan daukatenetik, jolaslekukoa baino. Hori batetik. Eta bigarrena izango litzake, zenbat eta ikasle helduagoetan, orduan eta esplikazio maila, edo kasu honetan zuntzat eunekoa, gero eta altuagoa lortzen dugu. Hau da, ikusten dezute LMH2, 60-69, LMH6 altuagoa, DBH baten altuagoa, altuena DBH laun. Bueno, datu horiek ikusita, esan dezakeguna da, hau da, ikasle horien erabilera gero eta lotuago dago jardungune hauetan beraiek egunero dauzkaten erabilera ohikoetara. Horregatik, horiek ezagututa, gero eta gehiago esan dezakegu jolaslekukoaz. Bueno, gero eta erresago iragar dezakegu jolaslekukoa. Bueno, datu guzti hauen eta lehen esandakoak, nik uste, guk pixka bat arruen egiten den interpretazio orokorra, eta igual bukatzeko laburtu dezakegu idea hontan. Eta da, guain ikusten eginen datu hauetatik, zuzena esango genuke. Bueno, ikusita hori, ikusita zenbat eta helduago, gehiago lotuago dagola ikasleen ingurune hurbileko erabilerei, eta ikusita eskolako erabilerak oso lotuak daudela horietara, esan dezakegu. Eskola, jardungune bezala, eremu bezala, nolabait gai da gizarteko beste erabilera orokorretatik nahiko aparte, edo nahiko desberdin, kasu honetan euskararen aldera, nahiko desberdinak dian erabilera arau batzuetan mugituko dan eremu bat, eremu bezala funtzionatzeko. Gai da, bereziki LMH-en, bereziki gela barruan. Esango genuke, bereziki irakaslearekiko erabileran. Nolabaite, sozialki lortzen du eskolak, herriz-herri eta eskualdez eskualde izango nuke batzu gehiago, beste batzu baino, noski, baina tendentzia orokor bezala eskolak lortzen du nolabait gizartean, eskola hori txertatu dagoen gizartean normalak dian erabilera horietatik nolabait neurri batean aparte dagon erabilera bat, desberdin funtzionatzen duen erabilera bat indarrean eukitzea eskolan. Alegia, gizartekoa baino euskaldunagoa dana. Euskaldunagoa da jolaslekuan eta desentez euskaldunagoa da gelan. Denborarekin, eta ikasleak heldu bilakatu ala, biziko dian gizarte horretarako erabilera arauak gero eta presenteago dauzkaten horretan, gizarteko erabilera horietara konvergentzia bat ematen da, hurbildu egiten dira, eskolakoak hurbiltzen dira ipar duten gizarte hortara, ikasle horiek bizi behar duten gizarte hortara. Eta nik bukatzeko bakarrik gau da, pixka bat refleksio orokor bat egiten duguna datuen irakurketatik, iruditzen zait dena den, hau, hola izateak lehen Antxonek bukatu duenean esatezun, hori ez, elebitasun praktiko eta funtzionalen aldetik, lehen Mikel Zarbik esatezuna, eskolak ez du lortu bere helburua. Bueno, agian jarri beharko genuke gizarteak, ze azken finean eskolari egiteko hori gizarteak jarri dio. Zeinek esaten digu eskolako erabilerek lotura bat baldin badokate gizartekoekin, gizarteak bilakaera bat izan balu 25 urte hauetan, eskolak izan duenaren ez ja erdia, laurdena edo ez dakit, 10rena, seguruna eskolako erabilerek ere beste evoluzio bat emango zuten, beraz, lortu duen edo ez duen lortu, nik uste maila orokorrago batean ikusi behar dugula. Horraino, eskerrik asko.